jakinde gatsa dela, baina momentu honetan sinisten dugu badakiguleko ba taldi ona zelan heldu dan, eh? Inok ez tozko oparitu ezer ona heltzeko, bide gatsa uki dugu eta taldik beti mondo pauso bat aurrera eta zentzu horretan sinistutega bisarre gauzak ondoin ezkero gure aukera dukegu zela. Bueno, finalerako giltzan ikustot geu izeti, lehengo, eh? Olako testu inguru batekia ez gaitxun txikitzen, eh? Geu zergazen hori hori erakutsi bidugu, jakin daurrin zer daukegun eta gure mailarik onena emon. Talde oso naturala daukegu, familia bat, eta zentzu horretan entrenetako prest dugu izan oin, euren aktibazioa egiten, eta egize da, ba, bueno, ordu gaurera junala, ba, desberdin izango dela, eta begisek brilletan hasiko dizela, ez? Baina momentuz naturaltasune eta ilusino itzela hori bai, ez? Ilusinoz gainezka da. Eta gero, ze mesu afizinoia, ba, bueno, bidai hon bat eukitxeko gaur, disfrutetako egunaz biser, eta marretatik aurrera gauaz jokatzen da bela. Irabazteko aukera bakarra dukegu, gu gauzak ondo itxi eta eurek guaz jokatzi, ez? Orduan, bidai hon bat, disfrutau biser eta gero gauaz jokatu marretatik aurrera.